Ondarruko piratak nire aitak umetan kontatutako istorioak dira. Benetan gertatutakoak bere garaia horretan. Hau da, 20. mendeko erdialde horretan. Eta dira, gertakizun batzuk barregarriak dira, beste batzuk arriskutsuak edo, eta gehientsunak baita ere mamui buruzkoak eta baita beldurgarriak ere. Gertakizun hauetako pertsonaia nagusiak bi dira, Kutxi pirata eta Andoni. Andoni da Bilbotik etorritako gaztetxo bat, hain zuzen ere bere aitona ondarrutarra zelako, eta momentu batean gaixotu egiten da. Eta orduan familia guztiak erabakitzen du udara, ondarrura etorri eta hemen pasatzea aitona aititxe zaintzeko. Hasieran Andonik ez zuen nahi, baina gero berehala gustora hartzen du enbitea. Eta aitona matxokok esaten dio nolabait astillerura gerturatzeko han egingo ditula lagunaketa. Jeisten denean, astillerura joaten denean, ikusten du sekulako mugimendua. Bere adineko jendia gurdietan gora igota, larrak batzen, egurra handikona, zaldiz beteta, astoak, eta sekulako mugimendua. Eta izugarri gustatzen zaio. Baina konturatzen da, sekulako lehia bizia dagoela herriko 3 auzoren artean. Asmatu zazu zergatik.